Kaixo, lagunok, ongi etorri Euskaldari saiora. Sukaldaritza sexy eta afrodiziakoa ardatz izango dituen saio paregabe honetara. Izan ere, nauzue Euskal Herriko George Clooney. Egia esan ere plater guztiak dira afrodiziakoak. Baita babarrunak ere, neuk egiten baditut noski. Atsegin handiz azalduko dizkizuet nire sukalderako sekretuak. Zuek ere, sukaldari bikainak izan zaitezten. Bueno gaur haragia euskitzaren erara egingo dugu eta horretarako beharko dugu sorginen laretza. Bueno, tira, egia esan... Ez da beharrezkoa baino nire saio bikain ura kogoratu nahi nuen. Bueno hemen txedugu haragia. Euski okela. Euskitzaren sexy kalitatea bermatua. 100%. Azteko haragia ondo gazitu behar dugu. Eta horretarako nire izardiaren gatze naturala onena. Zurrupa dezala nire usina, nire esentzia. Haragi honekin zure neskak dendena jango du. Eta orain berotu egin behar da, baina horretarako nik ez dut labe beharrik. Nire euskara dotorearekin eta abesti baten doinu derrarekin berehala jarriko dut azpizun hau bero-bero. Oroitzen niza... Adiskide, non zen gure lehenagurra. Kontu zibili baina, nahikoa da besti ardia kantatzearekin, bestela egingo baita. Eta haragia euskitzaren erara prestatu ondoren, beti postre bera aholkatzen dut nik. Hemen duzu postrea aztana. Nire berezitasuna euskitze esne gainetan... Zure hausabaian zapore zinobea izan dezazun, da neurea.